Katitxa, aurten honetan, zorte txarra izan dugu eguraldiarekin, ez dugu lehen urteko eguzki hori hemen Zerkausian dantzan aritzeko, baina bilatu duzu soluzioa, ez? Bai, hemen goiti bera behidatu dugu Zerkausia bernola konpondu, eta azkenen guraso laguntzakin eta sonidoko laguntzakin da, gea azkeneko momentuko soluzio bat bilatzen, eta bueno, mateu itxurazko goldituko ala. Ekintza bera hau Donostian egiten dute Kontxako barandiari helduta, baina guk ez dugu ez errenbidiatzeko horik, ez? Hemen ere nahiko pista politia ditugu guzti hori egiteko. Egia da, beti Donosti aldea juteko joera daukaula gauza hondikitako momentutan, baina iritsi zaigu Tolosak baita oso paisaje politia dauzkala, eta hemen dauzkagun dantzarikin hasi ginen iten hasiera baten, gero urte batzutan etorri izan dira bai Donostikok, Azpeitikok eta laguntzea guri, Andoainetik baita, eta aurten Beasaineko eskola batetik etorriko dira, Gala Ballet Eskolakok etorriko dira baita, gukin dantzaitea. Zenbat menguru? 100 ikasle inguru egongo dira dantzan. Gehiengoan normalan neskak izaten dira, mutilak asia dira pixka bat animatzen edo? Pixkanaka igea, baina bai. Hemendik aprobetxatzen dut, mezu hau bialtzeko, mutilak animatzeian, oso politia dela, balet mundu hau, eta gaur gertu batzen baina ikusiko dute zela nahi dugu. Arrazoia zen izan daiteke, gehien bat neskekin erlazionatzen dela baleta edo? Oraindik bai, eta gero igual pixkat egia da oso mundu ez ezaguna dela oraindik. Orduan, jendek erlazionatzeu baleta, neska batekin, tutu batekin, puntak, ez da konturatzen, betik baleteko historioan zehar gizonak garrantzia handia eukidula. Eta Tolosa mailan edo Tolosaldea mailan, animatzen dira ja gazteak edo helduak edo dantza egitera? Gaur adibidez ekarri ditugu 7 urtetatik aurrea dauzkagun ikaslek, baina Tolosan 4 urtetatik ja hasten dira dantzan. Eta hemendik pixka bat animatzen ditugu ez, gehiago hasteko? Hoi da, bai.